Egun hon eta eskerrik asko dortzea gaitik, dakizuenez e, gaur goizean e, Euskal Herrian izan dako polizia operazio batekin esnatu gara, hain zutzen ere e, presoen kolektiboaren e, abokatuak diren amasei pertsona atxilotu dituzte gaur goizean, horietarik lau gainera bilbotarrak, Eta, ba, bueno, lehen da bizi, esan behar duguna da, ba, momentu honetan bizi dugun estena toki politiko berri honi, traba berri bat ezarren nahi diola Espainiako gobernuak, noiz eta azte buruan egondako eh, mobilizazio erraldoiaren ostean, ez? Ez da kasualitatea gainera, duela urte bete mota honetako beste zarekada bat egon zelako, eta beharrezkoa ikusi dugu udal taldetik bosera maien batzorde bat eskatzea. Ez handuan bezala, amasei, atxilotutako amasei pertsonetatik lau bilbotarrak dira, eta alkateari planteatu dioguna da beharrezkoa dela posizio politikoa tartzea atxiloketa hauen arira, eta, eta bueno, salatu behar dela, ezan bezala, ez denatoki politiko berri honen baitan, ba, batzuek ezarri nahi dituzten ostopo gehigarriak, ez? E, Horrendik ez dugu alkatearen erantzurik jaso, baina espero dugu, ba, bueno, bai izango dela bere erantzuna. Eta honekin batera ere aipatzea, atziloketa hauek salatzeko, hainbat mobilizazio deitu direla, Bai gaur eta bihar baita ere, gaur auzoetan egingo dira, ausos-ausoko mobilizazioak izango dira egingo direnak, eta bihar mailako mobilizazio bat izango da saspiterdietan. E, gu, har izango gara eta mundu guztiari parte hartzeko deia egiten diogu.